Salvai Piña naiz eta artista plastikoa naiz edo artista visuala, nahi duten bezala. Eta histerian egin duan lana, hizkuntza gutxituei buruzko proiektu zabal baten barruan dagoen parte txiki bat da. Hizkuntza gutxituei buruz hitz egiten duanean, hizkuntza hegemonikoak ez diren hizkuntzei ari naiz. Eta batez be, euskarari buruz hitz egingo dut proiektu hontan, eta euskara ere erabiliko dut, euskara bera erabiliko dut proiektu honen barruan, ez? Gero denborarekin saiatuko naiz lantzen beste hizkuntza anitz, azken finean euskarak sufritutakoa ere beste hainbat hizkuntzek sufritu dute. Baina orain konkretuki euskararekin ari naiz, nire hizkuntza propioa delako. Esaten duanean hizkuntza gutxituak, izan nahi dut edo lan egiten duanean hizkuntza gutxituei buruz zer jorratuko dut, ba. Zergaitik edo zein den zergatia edo zergaitik gaur egun euskarak eta beste hizkuntza gutxituk daukaten egoera. Osea, ez da saldu digutena beste hizkuntza baino gutxiago balio dutela, ez dela baliagarria, ez dela komunikatzeko balio, hizkuntza guztiak berdina dira, gauza guztientzako balio dute, eta hizkuntza gutxitua izateagatik ez du esan nahi guk kultura gutxitua daukagunik, edo kultura gutxitua, edo gutxia, edo murritza sortuko dugunik, ez? Baizik eta historian zehar pairatu duenagatik orain gaur egun hizkuntza gutxitu bat dela. Eta ez dela hegemonikoa. Azken finean ez direna gutxituak ez diren hizkuntzak hegemonikoak dira eta horiek munduan oso gutxi dira, ez? Beraz, historiarekin zerikusia dauka proiektu hau, lehen esan duan bezala, historia atzera ez baldin bagara joaten ez dugu ikusiko zergatik gaur egun gure hizkuntzak egoera honetan gure hizkuntza egoera honetan bizi den, eta konkretuki tortura linguistika bati buruz hitz egingo dut. Europan zehar oso zabalduta egon den tortura linguistikoa eta munduan gaur egun ere adibidez Tibeten egiten dena oraindik ere. Hemen estatu espainiarran deitu izan da edo deitzen da anillo eskolar. Eta holan deituko duten ere proiektua ere, nire lan hau, anillo eskolar. Zertan datza? Eskolan 6 eta 12 urte bitarteko umeei jartzen zieten zigor bat zen. Eskolako lehenengo egunean, asteko lehenengo egunean, irakasleak erastun bat ematen zion euskaraz egiten zuen umeari. Orduan, ume horrek zer egin bar zuen? Behatu, bai eskolan, bai eskolatik kanpo, ea beste kideren batek euskaraz hitz egiten zuen. Orduan, hitz egiten zuenean, edo entzuten zuenean, hitz bakarren bat, erastuna pasatu behar zion. Holan, ume batek besteari pasatu beharko lioke, eta azkenengo egunean, normalan ez zela larun bata, irakasleak harakatu egiten zituen umeak. Segun non, edo harakatzen zuen erastuna zeukan azkenengo umea, edo bestela erastuna izan zuten guztiak. Zertarako? Zigor baten esperoan. Ez? Zer lortzen zen honekin? Claro, ez den bakarrik zigor fisikoa. Baizik eta erastuna pasatu behar zuten momentu hortan, erastuna zeukan ume hori bakarri sentitzen zen. Beste guztiek zer egiten zuten, alderatu, ez? Joan, badaezpada jasoko zuten erastuna. Orduan lortzen zen hori, ez? Alde batetik, umearen bakartasun hori eta bereiztasun hori eta bestetik gainera zigorra. Orduan ikasten zutena zer zen, hizkuntza konkretu batean hitz egitea gaitza zela. Eta gaztelerara pasatzen ziren. Hori hemen Hego Euskal Herrian, gero Ipar Euskal Herrian berdina gertatzen zen frantsesarekin eta munduko hainbat tokitan berdina gertatu zen eta berdina gertatzen da oraindik ere. Orduan historia hau jorratuko dut edo landu dut histerian
sortu ditut erastun batzuk, eta erastun horietan termino deitz batzuk dauz grabatuta. Neretzat termino horiek dira zigorronek sortu duena gaur egun geure hizkuntzan. Adibidez, menderatua, ez? Menderatua izatea. Bestaletik, adibidez, kolonialismo mentala, edo terrore linguistikoa, genozidioa, edo etxean arrotz gu geu, arrotz sentitzea geure herrian, geure hizkuntzaz, geure hizkuntzan hitz egiten, ez? Beti galdetu beharko dugu hortik, barkatu, bueno, euskara dakizu? Osa, ez da normala, askotan guretzat ez da normala gero hizkuntzan hitz egitea geure etxe propioan eta arrotzak, ez, kanpotarrak sentitzen gara. Orduan, erastun horiek, grabatuta dauden erastun horiek, eman dizkiet ume batzuei, eta irudiekin, argazkiekin, ikusiko da nola lehenengo argazkian umea jasotzen duen, ez da ikusten irakaslea, baina antzen baten da, hor dagoela, lehenengo erastuna eta gero nola pasatu behar duen batetik bestera. Azkenean ere, ba, zigor baten esperoan, ez? Gainera irudi horiek, orduan, esaldi batzu dituzte, eta pixka bat egite dute erreferentzia termino edo erastun horietan dauzen terminoari, ez? Eta hori da lan egin dudana hemen histerian.